Larun batean jokatu zen Ibarran Euskal Herriko mendi duatloi zirkuituko bigarren proba. Eguraldi ona lagun, Euskal Herriko hainbat txokotatik etorritako kirolariek parte hartu zuten bertan. 6. edizioa bete du aurten Ibarrako probak, eta dagoeneko Euskal Herriko egutegian errotutako proba dela esan daiteke Ibarrakoa. Proba nagusiaz gain, duatloiak izarteratu asmoz, proba herrikoia ere antolatzen dute Ibarran. Proba herrikoi hori Jose Manuel Abondarainek irabazi zuen, 47 minutu eta 27 segunduko denborarekin. Bigarren Aitol Konjil izan zen, 47 minutu eta 46 segunduko denborarekin. Hirugarren berriz Oier Goikoetxea, 48 minutu eta 15 segunduko denborarekin. Lastreketa nagusian berriz Alain Santamari izan zen jaun eta jabe. Honek ordu bete 23 minutu eta 56 segundu behar izan zituen. Bigarren postua lortu zuen Aitor Perez Arrietak. Honek ordu bete 24 minutu eta 59 segunduko denbora egin zuen. Hirugarren postuan sailkatu zen Jon Durana, eta laugarren postuan Eneko Gurrutxaga Amasarra. Ibarrako mendi duatloiak emandako guztia, saio berezidaten laburbilduko du 28 kanalak. Saioa asteartean gaueko 10:00 emitituko da.